ustez gaur oso egun garrantzitsua da euskal langileentzat. Uste dut egin dugula lehen aldiz mobilizazio Europan orokorra eta uste dut momentu honetan Europa mailan hartzen ari direlako neurri ekonomikoak eta politika ekonomikoak uste dut oso garrantzitsua zela mobilizazio hau lortzea bai Euskadin, bai Espainian, bai Europa mailan. Horregatik uste dugu hito historiko bat lortu duguna eta jarraitu kalean jarraitu behar dugula ba gure eskubideak defendatzeko, gure eredu soziala defendatzeko eta indartzeko eta bueno, gaur egun egiten ari diren politiken kontra gizarte osoa dagoela esateko.